Construct esan dudan bezala, da, programa bat oso erresa bideojokuak sortzeko edo bideojoku prototipoak sortzeko, arrazoietariko bat da, erramienta asko ekartzen dituela, lan aurreztuko digutenak. Constructen, posible ditugu arauak programatu zerotikan, baina gauza erabilgarri asko ekartzen ditu lan asko aurreztuko digutenak. Gauza hoien artean, adibidez, plataformako joku bat egiteko, egin dezakedana, da, begira, hau, sprite hau ezkerreko botoiarekin klikatu, eta hemen ezkerrean agartzen dira bere ezaugarrek, ez? Konstrukten beti bezala ezaugarrek ezkerrean agartzen dira. Ba, emango diogu, objektu honi, portaera bat, bai, behavior bat emango diogu. Za, klikatzen dugu ezkerrarekin behaviorren, erekitzen zaigu lehiotxo hau, eta gehituko diogu portaera bat. Emango diogu gehi, eta hemen dazkagu konstruktek dazkan hori, erraminta hauetako bati emango diogu. Hauek bizitza asko erreztuko digute, bai? Asko, asko. Izango da, plataformako joko bat, eta hau izango da protagonista. Orduan, aukeratuko dugu platform izena duen behaviorra edo portaera. Gehituko diogu, eta hori, protagonistak edo, bueno, sprite honek, bai? Dazka, horrengoz, behavior hau gehitu diogu. Aurrera hau posle dizkiogu bestatu gehitu, baina horrengoz daka platform. Eta ikusiko dugu ze gertatzen den. Oain korreko dugu, beti bezala, emango diogu play honi. Eta ikusi zute, jokua jarri bezain azkar, personaia infinitura erori dela. Orain pertsonaiak dazka kontrolak eta erori egiten da. Pertsonaiak gravitate pixu bat du eta erori egiten da. Vale, baina guk ez dugu utxera erortzen nahi, oraingoz behintzatez. Orduan ingo duguna da, objektu lurra behar du, ez? Behar du toki bat hankak jartzeko. Orduan ingo duguna da, ba, lur bat sortuko dugu. Kasu honetan, zerotikan ingo dugu, bai? Naiztanik badakadan materiala ingo dugu, horrela erakutsiko izuet pixka bat, nola marrazten den konstrukten. Beti bezala, objektu grafiko bat sartuko dugu, sprite bat izango da, eskubiko klikaztera, insert new object, eta hori, betikoa, sprite, insert, oain bai, nun sartuko dugu, ba, hemen behan, ez? Ezkerreko botekin klikatuko dugu, eta orain emango dizkigu neurri egoki batzuk. Adibidez, nik uste dut ondo dagoela bloke bat egitea, gero errepikatu dezakeguna bai, eta beraien artean itxatxiko direla. Ordan ingo dugu adibidez, 40 zabalera, eta altuera emango dizkigu 20 pixel. Listo. Neurri hau emango diogu, eta emango diogu, zakit, ba, bakoitza gau ja, bere gustora egitea, horrelako kolore bat, agian belar pixka bat izango du gainean, berdeagoa, hurbilduko zuma hau, bueno, programatze, osea, marrazteko programa hau bada holako gainontzeko marrazteko programen antza dugu, bai? Ordan azkagu lupa, neurriak, arkatza, pintzela, koloreak, kolore aukeratzeko erramienta, gero hau da konstrukteko erramienta bat dela objektuaren puntu desberdinak sortzeko, bai, komeni izaten da zentruan albo batean edukitzea objektuaren arabera, eta kolisioak, orain aurrerago erakutsiko duzu ez zerren kolisioa. Orduan, arkatzarekin, marraztuko dugu pizkatxo bat, hemen, ikustu zute, neko mendik galditzen dela, pum, pum, ingo dugu belar pizka bat edukitzea, bai, gainean. Hola, gaiegi, burua gaiegi jangabe, ikustu zute pixelez pixel marrazten nioa. Emango jota argituko dut apur bat gainean. Hau zuen gustora, eh? Bakoitzak nahi duen bezala egin dezake. Prestatuta baldin bakazute lehenagotik, bera hemen atera naiz. Kolorea hautatuko dut berriz. Hola. Eta itzal pixka bat jarriko diot, hemen iluntzen dut. Hore. Hore. Ez,
dagoeneko... Volumen pixka bat ematea. Eta detalle moduan, zikin pixkatxo bat. Eta belarrak itzala uzten du. Ctrl-Z, Ctrl-Z programa gailentxunetan bezera atzera egiteko da. Konstrukten atzera egiteko balio dure. Horrela, pixeletan bakarrikan. Nere blokea eginda. Itzuliko gara, azaltzeko. Hemen behan dakagun aukera hau, da, objektu honen kolisioa. Set collision poligon, bai? Dakagu poligono eta, bueno, dakagu objektu bat. Eta benetan, konstrukten berdindu objektuak zeitzura duen, zeatikan, benetan objektuak beraien artean ikutuko dira, hau da, bere izjokuan izango duen benetako volumena. Orduan, plataforma honek ikustu zuten bezala, ba, hori, karratua edo rektangularra da, eta bere volumena hauxe izango da. Bale, jartzen dugu, hemen txez, ikustu zuten, jarriko dugu personaiaren azpian. Gordetzen dugu, guain, jokuan probatzen badugu, ikustu zuten bezala, personaia erori egiten da. Zergatikan, ez diogulako ezer esan objektuari. Orduan, objektu honi emango diogu beste portaera edo behavior bat. Klikatuko dugu hemen eta emango diogu ze portaera, solid portaera. Zergatikan horrela objektu solidoa izango delako. Solid ematen diogu, atetzen gara, gordetzen dugu, playeri emango diogu eta orain bai, pertsonaia objektuaren gainen gelditzen da. Eta ez du lehenago azaldu, baina lehenago pertsonaiari platform behaviorra mandiogunean gauza horien artean ere da kontrolak dazka. Erabiltzen baituzute teklatuko kursoreak bai edo geziak pertsonaia kontrolatu ingo dugu. Ikustu zuten bezala pertsonaia dihoa oso azkar eta salto erraldoiak ematen ditu. Egingo duguna da plataforma batzuk gehiago jarri eta saltoa txikitu, bai, bestela eta etzaigu ondo galituko. Orduan, ingo dudana da, gaude jokuaren kapan, objektu hau, ingo dugu kopiatu. Baina horren aurretikan erakutsiko izuet beste goza baliagarri bat konstrukten lan egiteko. Hemen goian, dazkagu hori, file, home, view eta events. Viewen klikatzen dugu eta jarriko duguna da snap to grid, edo snap to grid, bai, dela objektuak egingo zaizki horrelako grid edo sare bateri itxatxi. Eta nahi grid, ondo dago proiektu baten aurretikan erabakitzen nolako grida nahi dugun, baina, bueno, hortan komplikatu aurretikan egingo duguna da pixela bat jarri, grida egingo dugu batekoa, eta hori hemen klikatu, onartu, eta listo, orain objektuak pixelez pixel mugituko dira. Orduan ingo dugu amentxe, urbilduko naiz, bai, urbiltzeko erabili dezakezute gehi botoia, bai, zuen teklatuan. Nabigatzeko hori aztu zait azaltzea, agian espazio mantentzen baduzute, xaguara eta xaguarekin, hemen nabigatu dezakezute layoutean zehar. Bestela, erdiko botoiakin ere, xaguko erdiko botoiak klikatzen baduzute, mugitu ditzakezute gauz, zuek, bueno, ikuspegia mugitzen dute. Eta kontrol edukitzen baduzute eman eta xaguko gurpila, urrundu eta urbildu egin zaitezkete. Nik azkenean kombinaketa bat erabiltzen du batzutan, batzutan gehi, ken, kontrol eta gurpiltxoa, erdiko botoia, despazio, bai. Ondo dago, azkenean ikustu denak denetikan erabiltzen dugula. Bale, gade jokoa kapan, aukeratzen dugu, ez dugu izendatu. Orduan izendatuko dugu ere, rename, jarriko dugu lurra.
bueno, elurra, kopiatuko dugu, baina gehiagotan, ingo kopiarri. Nola kopiatzen den? Egin dezakegu copy paste, edo egin dezakegu beti bezala ordenagailuan control C eta control V erabiliz objektuak kopiatu eta itsatsi ditzakegu. Danik egin dut jadakat kopiatuta eta ordan egiten dut berriro control gehi V tekla. Hori da. Eta ezkerrekoan klikatzen dugu nik nahi dut tokian eta listo. Protagonista jarriko dugu hemen. Kotxe. Itsatsi. Orain bertan sortu dezakegu jokoa nolako nahi dut. Jokoaren aria zaugarriak. Joko egin dezakegu zaila, erresan edo zutena. Guardako entzen dugu, ikusten dugu zen bosti joan, bai, honek... Bale, ikusten duzute, pertsonaia, oi ba, joan da, eta gu nahi dugu pertsona, kamerak pertsonaia jarraitzea. Orain bertan pertsonaia ari da ezer erortzen ari daten gabe, orduan gune duguna da bentsat layoutean zehar jarraitza. Hortarako, berriro, pertsonaien klikatzen dugu ezkerreko klikarekin, eta emango diogu beste behavior bat. Oin gaztaka platform behaviorra, klikatzen dugu hemen gehi, eta emango diogu scroll to. Scroll to portaera. Gehitu, at, listo, eta froga, frogatuko dugu. Korretzen dugu, mentxe. Eta, ikustu zute, bintzat, erori da. Baina, layoutaren barruan pertsonaiari jarrituko diogura. Pertsonaia, ez dakit neurri aldetikan ondo dagoen. Ez dakit txukun ikusten den. Bai, ustu baietz. Egingo duguna da moteldu, bai, ikustu duzute ez dela egokia, bai, nola mugitzen den, ez da batera egokia nola mugitzen den. Orduan, hemen berriro, klikatzen dugu pertsonaiaren gainean, abiadura maksimoa, bai, max speed, orokorren ezaugarri hauek zuen gustora jarri. Nik adibidez, abiadura maksimoa, aberrorengo probatzeko, 80 emango diot, eta salto indarra, emango diot, 200 frogatzeko, gero, hain bertan aldatu erko ditu segurazki, gravedadea edo gravity, 500. Vale, frogatuko dugu. Bueno, ikustu duzute, atseginagoa dago, naz? Ikustu duzute, ni nago pertsonaia mugitzen. Bai, ja, hau ja joku bat da, ez? Joku baten antza daka honek. Baina, atzean zerua pertsonaiarekin batera mugitzen da. Eta hori ez dugu nahi. Eta gaina ere, bai ba. Bara, ikustu zuten hemen ere akatsak daudela. Pertsonaia hemen erori egin barko zen. Duan, zuzenduko ditugu gozapare bat horren bertan. Atatzen gara. Azteko, pertsonaiaren kolisioa gaizki dago. Pertsonaiak okupatzen duen jokuaren barruan, jokuaren tripen edo mekaniken barruan, pertsonaiak gehiegi okupatzen du, bai, edo espazio gehiegi hartzen du. Orduan, klik bikoitza, lehen utzi dugu kolisioen zeran, herramientan eta horrela dago, hurbilduko dugu. Oraingoz, jokoa pertsonaia sartu dugunean, jokoari esan diogu pertsonaiak okupatzen duela espazio guzti hau. Guzti hau. Baina, berez bideojokutan, pertsonaiak, imaginatu, pilota batek edo tiro batek, tiro eta hemendikan pasa eta pertsonaia hiltzen duela. Etzen zuzena izango, ez? Pertsonaiak gutxiago okupatzen du, askoz gutxiago. Orduan ingo dugu eskuz, gutxi gara bera, berez ondoago zenbaki zehatzak jartzea, baina, bueno, horrengoz, utziko dugula. Lau puntu haiek mugituko ditugu, pos ditugu puntu gehiago sortu, puntuak kendu, baina horrengoz utziko dugu laukizu zen moduan, eta horrela.
Pertsona jonek ja da dazka animazioak dazka eta hori egingo duguna da esuain ben lehen fotograma batek kolisio hau duela eskubiko klika eman eta apply to whole animation, bai? Honek esan nahi du animazio guztiari aplikatuko diola kolisio hau. Oain, fotograma desberdinak klikatuta fotograma guztietan daka kolisio bera. Jokura itzuliko gara, korte, zapaldu. Vale. Eta bain, errori naiteke. Orain kolisioak zuzenagoak dira. Vale. Zuzentzeko beste gauza bat dakaguna. Zerua, mugitzen dugunean pertsonaiarekin batera doa, baina orokorrean joku askotan ez da hori gertatzen, ez dio sakontasun itxura ematen. Orduan egingo duguna da, hemen kapa edo layerren txoko honetan, klikatu, kapa bakoitza klikatzen dugunean, ezkerrean, beti bezala, agertzen dira horren, kapa horren ezaugarriak. Konstrukte horrela funtzionatzen duelako, esaten duen bezala. Orduan, adibidez, jokoa kapak daka, hemen ikusten badugu beste guztiari ez dugu kaso ingo, baina ingo dugu parallax, hemen lehenengo layer property izen barruan, azkeneko atala da parallax. Parallax edo, bueno, gazteleraz esaten dena paralaje. Parallaxean, orokorrean kapak sortzen dituguena dakate 100x100 parallax, bai? 100x100 eta 100x100 baloreak dazkate. Azkenean da, kamarari jarraitzen diote. Objektuek. Baina guk fondoak ez dugu kaparik jarraitzen nahi. Ez dugu bat ere jarraitzen nahi. Orduan ingo duguna da jokoa utzi, paralaxa 100x100, baina ondoan, ondokoko kapan, ezaugarri hori aldatu ingo dugu. Jarriko dugu 0,0. 0,0, bai? 0 horizontalki eta 0 vertikalki. Gizetai. Onartzen dugu, gordeko dugu berriro, ematen diogu play. Pam, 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 pam. Oh, eta bain, ez, badirudi. Bai, oain bintzat, sakonera itxura pixka duadaka jokuak. Bale. Hau, listo. Ikustu duzute, pertsonaia galtzen dugunean, jokuak jarritzen duela. Bide jokutan hori ez da komeni. Orokorrean nahi dugu pertsonaia pantailatik kanpora ateratzen denean, pantaila berriro hastea. Mekanika, funtsezko mekanika bat emango diogu jokuari. Orduan, hasiko gara apur bat programatzen konstrukteken. Baina hori, hurrengo atalean jorratuko dugu. Thank you.